Anoeta kiroldegia leporaino bete zuten milaka jarraitzaileen aurrean, Juan Jose Ibarretxe lehendakari eta Eusko Alderdi Jeltzalea Eusko Alkartasuna koalizioko zerrendaburuak aurrez aurre eztabaidatzeko desafio egin zion Maior Orejari. Bion arteko eztabaida bat proposatzen diot. Leku publiko batean, medio guztien aurrean, gure proiektuak eta jarrera sozial, politiko eta ekonomikoak argi eta garbi usteko euskal gizarteran aurrean. Maior Orejak, ekonomiari buruz, pakeari buruz, autogobernuari buruz, ongizateari buruz, eztabaidatu nahi baldin badu, hemen nauka. Prest nago. Ibarretxeren esanetan Maior Oreja koalizio virtual bateko lehendakari gaia da eta abertzaleak ajurienetik botana izatea leporatu zien PP eta PSE-ri. Euskal Herritarrok taldeari ere zuzendu zitzaion Ibarretxe. Euskal eskola, euskera, batzuek indarkeriaz nora eraman nahi du Euskal Herria. Hori da, nire hausnarketa EH-rentzat. Batzuen eta besteen egitasmoen aurrean aukerarik eraginkorrena EAJ-EA koalizioak eskaintzen duena dela uste du. Jaime Maior Oreja, PPren lehendakari gaiak onartu egin du Juan Jose Ibarretxek proposatu dion debatea. Eztabaida EAJ-EAren lehendakari gaiak nahi dituen beste komunikabideren aurrean egin behar dela dio Alderdi Popularrak, iritzi publiko osora iristeko. Popularren berbetan, Ibarretxek eta Arzayuzek argitu behar dute, hauteskundeen ostean EH-rekin hitzarmena egingo duten. Carlos Iturgaitzek elkartasun aktiboa non dagoen galdetu dio lehendakariari. Andoainen EH-rekin batera kulturgune bati López de la Calleren izena ematera ukatu direnean. Konturatzen gara, EAJ-aren solidaridad, elkartasun aktiba ez dela egia, eta beti alde batetan usten dute biktimak eta beti kokatzen dira berdugoen alde. Euskadin biktimak Alemanian hazian juduak biziziren bezala bizi direla esan du Iturgaitzek, Albaret Kaskos ministrorekin batera Santurtzen egin duen mitinean. Euskal Herritarrok taldeko hautagaiek parte hartu dute Donostian torturaren kontra eginiko manifestazioan. Estatu Espainiarrean oraindik torturatzen dela salatzeko. Gure herriak bizi duen indarkerietako bat dela esan du Arnaldo Otegik. Eta gatazka konpontze bidean jartzeko proposamena egin die berriz ere Eusko Alderdi Jeltzaleari eta Eusko Alkartasunari. Eta beraz horrek erreflejatzen du hemen benetan dagoen gatazkaren violentziaren alde bat, ez? Beti ere izkutatu egiten dena, ez? Eta horren aurrean guk garbi esan behar dugu atzo egin genuen bezala Ezker Abertzaleak eta Euskal Herritarrokek baduela formularik eta baduela proposamenik ez bakarrik gobernu soberanista bat egiteko Gasteizen eta Gasteiz jartzeko marko berri baten alde, baizik eta baita ere gatazka definitiboki fase resolutibo batetara eramateko, ez? Proposamen hori esan du Gipuzkoako zerrendaburuak mai gainean dagoen bakarra da. Aurrean, Espainiarrek sufrimendua lusatzea baino ez dutelako eskaintzen, eta EAJ eta EAK gauzak bere horretan segitzea. Europako sozialistak Bilbon izan dira Nicolás Redondo lehendakari hautagaiarekin. José Luis Rodríguez Zapatero, PSOEko idazkaria, eta Felipe González presidente ohia ere izan dira ekitaldian. Bertan indarkeriaren kontrako Europako adierazpena aurkeztu dute. Eta esan dute Europak ez duela onartuko bere osotasuna hautsi nahi duen abertzaletasun violentorik. José Luis Rodríguez Zapaterok babesa eta kemena igorri dio Nicolás Redondori. Yo te veo redondo. PSOEko idazkariak azpimarratu du alderdi sozialistak indarra duen bitartean guztiz errespetatuko duela Euskadiren izaera, hizkuntza, kultura eta autogobernua. Hori da Euskadiko sozialisten apustua. Politika aparte utzi euskera da mezu berri bat eraman jendeari esanez euskera denona dela. Nicolás Redondok esan du estatutua erabat garatu nahi duela, eta hori estatutuan sinisten duenak bakarrik egin dezakeela.
Javier Madrazo, Izquierda Unida Ezker Batuko lehendakarigaiak, bere alderdiak, Bernardo Atxaga, Vázquez Montalbán eta Jose Saramago idazleen babesa duela gogorarazi du. Sestaon emandako mitinean, Atxagak interneten idatzitako hitzak irakurri dituzte. Sokatira siniestro baten aurrean gaude, non batzuk alde batetik egiten duten tira eta besteak bestetik. Egoera honetan, erdian jartzen den norbait behar da, erdian jartzen den jendea behar da, blokeen erdian jartzen den jendea, blokei ezetz esaten dien pertsonak. Eta nik uste dut, eta hauek Atxagaren hitzak dira, Ezker Batuak Euskadin jokabide hori behin eta berriro adierazi duela. Javier Madrazo, IUB-ko lehendakarigaiak adierazi duenez, indarkeriak eskuinaren mesederako gizarteak dituen beste arazoak estaltzen ditu, langabezia besteak beste. Bakea lortzeko Ezker Batuak egindako ahaleginak aipatu ditu Julio Angitak, zalantzari gabe, Lizarrako ituna beste 11 aldiz sinatuko lukela esan du.